Bueno, oso ilusionatuta gaude, eh? Guretzat final batea iztea da oso gauza berezia, ez? Hemen 8 urte goaz zain, ba oso unkigarria da. Bigarren mailako zulotik kopako finalera, aupa Osasuna! Aupa Osasuna! Eta oso girona dago, Sevilla dago gorriz beteta, eta bueno, ba, gaude oso ilusionatuta. Osasuna, beti jotake, guazen gorria garaipen erate. Lo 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 lo, lo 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 lo, lo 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 lo. Animo gorko bilarako, aupa Osasuna. Aupa Osasuna. Pero ya emaitza, partidan emaitza edo hoy ez da lehenengoa, ez da giroa bizitzeko eta egunak eta asteburua bizitzeko, eta hoy da garrantzitsuena guretzat. JK irabazi arte.